Beraz, apaitzen gaur mundiatzen. Joan Maria, Azait Euskarazkoa, eta eskakaitiniko hola. Euskara eta euskal kulturaren hizkuntzaren daukate, eta hori biztatzetan banatuko dugu. Lehenaldia, oraina eta gero etorkizuna. Eta berantzina dute aurkezeko. Bueno, jo bai naiz, bertsolaria naiz. Bertsolaria eta bertsolatik, egin behar izan ditut oso nago. Idatzi du libururen bat. Disko batzuk ere atera ditut, alde bat egin dura. Gero ikusontzunezkoetan orain dokumental batzuk egin ditut. Eta horrez gain, hitzaldiak eta integrazio soziala, integrazioa horrengo bat iruditzen naiz da xente gai hori emantzen. Nire jarduerak beti izan dute motivazio sozial bat, arlo desberdinetan, bai idazten, bai musikan, bai bertsolaritzan, egin izan ditudan gauzak, beti saiatu naiz ekarpen bat egin dezaten, gizarte honi, herri honi, nire gizarte ikuspegitik, nire nazio ikuspegitik ere bai, eta motivazio horien arabera horrek eraman dago saltzekoa izatea. Hori da, gero gaiko gauzak da izan naiz, nik jakin gabe gauzak egitera atrebitu naiz. Ondo edo gaizki aterako zen jakin gabe, baina beti motivazio batek bultzatuta, eta aldudan arlo gehienetan nire karperak egin izatea euskal kulturaren ereduan, politikaren ereduan eta eredu sozialean. Bueno, ni hasik naiz, gaztistik nator, gaur egun euskarazeko kidea naiz, eta ni betidanik ere, bat atxero zonat izan naiz, bereziki beti nazio-bekuntzako kidea izan naiz, desberdinetako parteide ere, eta bereziki kezkak beti izan ditut, nazio-bekuntza eta nazio-bekuntzaren eskapen nazional eta sozialaren begirako ikuspegi horretan parte izan dut. Herri mugimenduko kide izatean, esaten izan dugulako, pertsonok aldaketak eragiten ditugulako eta ez bezalako sistemak, lehentasun horien baitan, bereziki identitatea, hizkuntzaren nagusituan gaiak izan ditut, edo lehentasun batetik eskatu izan dut. Herri mugimenduko kidea izan nahi, aktivismoa uste dudalako, espresio guztietan izan behar duela, gauzak aldatzeko edo aldaketak ekartzen dituen, ez? Herri mugimendutik pasatuta, Ni olatzen naiz, Euskaritan taldeko kidea naiz, tekatugunea, eta koro batzak ditut. Nire bidea da hain zeharrik darmatzak nengo ditu 5 urte eskapitanen. Eta, pertsonalki bai euki dudala ikutasuna eremugarekiko, ezarte eremugarekiko. Eta, azkenean, nik ez dut ulertzen mundua, ez dut ulertzen musika, ez dut ulertzen musika eskapitanen gizarteari begirada hori izan gabe. Eta... Ni atzeko naiz, zazpiote darmatza bat eskagitanen, talde bat izan nuen aurketu guretik, bukako eskin batera, iruditzen izan zen, eta simaseatzen
eskakitan osatzen dugun taldekideak, danonak gaudu ezurreko egin bide ditante edo azkenean bai jaierriko dukin, ikasen dugu inguruan, internazionalismoan, azkenean gure ikusuna edo plasmatzen da gure letretan, aktitudan ere, biokiko baita egotzen da. Baixo, behar pastaretunaz, nire zein zen Euskararen eta Euskal Kulturaren egoera Nik uste dut bizkak kokatu nahi zen historian nik 30 urte baino atzerago behingo nuke eta, hemen badago gertakizun bat oso excepzionala eta gure kulturaren eta hizkuntzaren norabidea erabat baldintzatu duena eta hori da 20 urteko diktadura militar bat, hegoaldean, eta diktadura militar bat horrek suposatzen duen guztiarekin gutxiegitan aipatzen dela garai hori. Hegoaldean bizi izan duen garai hori. Iparraldean diktadura hori ez zen gertatu, baina bai hizkuntza, bai kulturak esan zuen zapalkuntza esaterako eskola sisteman antzekoa izan zen. Ez ofizialtasuna eta inkluso hegoaldean bezalaxe jendea zigortua zen eskola sisteman euskeraz egin ezkero, ez da, hemen bezalaxe. Orduan ikuste dut hemen hegoaldeari dagokionez 40 urteko diktaduran militar batek horrek suposatzen du genozidio moduko bat. Genozidio hitza Dakar, estatu batek beste estatu bat edo beste egitura oso bat suntsitzeko daukan asmoa organizatua eta eremu guztietan, ez da, uste dut herri hori jasan izan duela, hamarkada guzti horietan, eta nahi gustatzen izatea euskal kultura Gernikatik datorrela, alegia Gernika metafora bezala, Gernika ez dela izan bakarrik herri bat bombardeatua eta hor ziren 2.000 pertsona horiek edo hor suntsitu ziren etxeak eta suntsiketa fisiko hori eta jendearen heriotza eta berria eldetan eta udalgo eta Gernika kultural batetik datoz. Nire ustez ez da zenbatu diktaduraren kalte material guztia, alegia zenbat hiztun galdu dituen euskera 40 urteko zapalkuntza linguistiko batean bizitzagatik, zenbat irakurle galdu dituen euskal literaturak, zenbat erosle galdu dituen euskal kulturaren industriak, zer defizit historiko suposatu digun horre guztiak, zenbat milak euskaldunek abandonatu duten euskera kulturagatik, lotxagatik, komplexuagatik, zenbat milak analfabeto daude euskeraz, nahiz euskal hiztunak ezin izan direlako alfabetatu euskeraz, eta horre guztiak euskal kulturaren industriak dakarren ondorioa, ez da, azkenean 40 urte ez dira 4 egun, eta keraz hor txikitutako hizkuntza bat, txikitutako kultura bat, bere kalte zuzen eta kolateral guztiekin, ez da, Gernika kultura bat. Nik uste dut hortik gatozela, hori dela gure jatorri historikoa, eta behin
diktadura hori bukatuta, egoera batean sartzen gara, nun herri bezala suntsitzen gaituzte diktadurarekin, baina ez dizkigute tresnak ematen gero herri bezala eraikitzeko. Alegia suntsitzeko bai, baina gure kultura, gure hizkuntza berreraikitzeko baliabiderik ez dizkigu ematen. Bakarrik suntsitzeko tratatzen gaituzte herri bezala. Herri bezala suntsituak izateko, ez da, kulturalki eta identitarioki. Baina berreraikitzeko ez dauzkagu tresna horiek. Beraz, uste dut kokatzen garela, eta uste dut gure kulturaren berreraikuntzan oso baliabide gutxi izan ditugula azken 30 urteotan, ez behintzat izan beharko genituzkena, egin digutenaren reparazio horretarako, eta ez dugu izan baliabiderik, eta uste dut gure suntsiketa Gernika kultural horren ondorengo berreraikuntzaren 15%-an edo 20%-an edo garela oso urruti egon behar gineateken normaltasunetik eta egoera ideal. Nik galdera posiblenean pentsatu nuen. Mundu guztiak egin du galdera. Zeratik antukatzen dugu gure burua, gure 30 urte zintzen dagoela. Beti galdera hori egiten da gure burua, egitura politiko berriaren egikaritze batean bilakatzen garelako, alegia, franquismo horren guzteko egiturak osatzen ari dira, eta beziki Euskal Herrian, Frantziar Estatuan, hizkuntza dagokionean, zentralismoa denean, Frantziar Konstituzioak jarraitzen duen hizkuntza bakarra da, Euskal Herrian, 22. urtean estatutua jaiotzen da, eta 22. urtean estatutua. Kontua da hori ulertzeko, nire ere pentsatuta dukan, zeratik egiten dugu hori. Banukan pentsatuta, hartuko dut orduan, egutuko dut, joanek egin duen bide hori. Guztutu hori kameraren urteko egoera hori ulertzeko, ezin dugu astu jonek horren botan guzti hori. Horrek, hartzeko lan oso nabari bat duela, eta handik bitekin bere izten dut, ez? Niretzat bat dator, 40 urteetako egoera hori, genozidio egoera batean, bizitakoa izan zela, eta nik 30 urteko egoera horiek genozidio egoera batean gertatzen du. Bere garaian genozidioa gertatu zelako, bilduko. Eta estatutu da mejoramendu garai horretan ikusten dut erabaki politiko konstante bat hartzen dela aipaturiko hizkuntza kulturen desagerpen hori garratze bidean politikoki, legalki bideak garatu dituztela. Duen hartuta ez, 30 urteak etikoaz, jende hainbat dago helburua duen euskaraz hitz egiteari, transmisioa duena, eta hori babes politikorik ematen ez egiten, ez? Duela 30 urte ikuspegi horretan jokatzen gara. Baina badago beste elementu bat niretzat garrantzitsua ere badena. Eta nik uste dut politikoki eta sakondu ezakegu ikaragarri, baina nik uste dut bi kontzeptu horiek oso ondo lagundu dela, 30 urteko diktadura genozidioaren ondorioak errelegu hartzen diola, 30 urte, egitura politiko batzuen bidez, genozidioak, baina hori da egitura politiko baten baita. Nik uste dut ere horren kontran herritarrak egon dira. Eta beti egon da erremugimendu bat, pertsonak, konstiente aktibo bat, egoera horiei ere horre egitenak beti. Eta gugo egoera baldin gaude, ni oso argi daukat hori eskerreta. Garen hamarkadan ikaskolen sorrerak, duen euskalduntza alfabetatzeak dagoen horren bidez badaude, zituzten esku guztiekin, eta horrek suposatzen duen bilakaera hori da 80. hamarkada horretan posible egitea euskera bereziki EAN 80. urtean eskola publikoan gauzatu ahal izatea herritar horiek egindako lan batetik. Handik hori batuko duke herritar guzti horiek, gero ere,
praktikara joaterakoan ikusitako gauza batzuk, baina mobilizazio handiak ziren, politika gintza eta mugimendu sozial hori, guzti hori horri lotzen zitzaion. Aldaketak hizkuntzatik abiatzen ziren, euskara eskoletan egon batzuk aldarrikatzen zen, ikaragarrizko mobilizazioak eta gatazkak egoten ziren, astero. Astero, eskola, etxialdiak, gauean, eskola erabaketan, eta hori herritarrek, beraien bate pertsonak, beraien borondatez, beraien sinismenez, euskal hiztunak izan gabe ere, beraiegan, honek aipatu horregatik, euskal hiztunak izan gabe, beraien semea alaban etorkizuna euskal duna, eta nik bideo hori konektatuko dituzke, 30 urteko egoera horretan kokatzeko, ezen galdera, bai, baina kokatzen gara beti, estatutua da mejoramenduari egiratzen dugu nahi, baina badara garrantzitsua ere, guztut, pertsonek, herritar aktivismo horrek, 30 urteko egoera hori bilakatzen. Aipatuta, guztu garrantzitsua ere bat da, jopik egin duen azorketa hori, 40 urteko lan horrek, zer ondoi usten duen pertsonen buruetan eta Parentesi bat egin nahi duke, ditatu dugu hau borobil batera guztiok parteak izateko eta edozein aportazio nahi bazen, zere balio bitura izango dela eta seguro aberastuko dugu. Gadiez, nire patutakoarekin, ikusten baita ere musikaren kasua, euskal kantagintza berrian, Mikel Hau batzuk amaitu, eta honekin, ja politizatze bat ematen da, gazteleraz eta bienekeleraz bakarrikan musika entzuten den gara batean, ja de hecho, euskeraz kantatzea ja politizatzea. Eta zentzu horretan ze proiektu zegoen, eta gai horretako munduekin, batera ez, kaso den munduarekin, batutako guztiarekin, ja proiektu bat martxan ematen da ez, nazio identitate klaro batekin, eta, bueno, ja, bateria irakurri denunean erantzek eta biok, hori ikusi denun pixka kokatu denu laruetan ematen ez. Eta hor nola ematen den, ja mundu mailan kapitalismoaren pendeen dituak eta bat ez. Neoliberalismoaren sarrera, eta euskal musika, momentu horretan entzuten da Niko Etxean, alakoak ez. Hori azken dira, punka sartzen da ez, ertzainak bezalako taldeak, kortatu, hau guztiak azkenean, eta Espainiar estatuaren barruan, bi korronte azaltzen dira bat, bada mugimendua madrileña, eta bestea da errok radikal baskoetik eta jarriko ziotean, ez. Eta horiek ja pixka bat gehiago giratzen dute Galaterrara, Irlandara, eta tatxerismoa, tatxer dago, neoliberal politikak ematen ari gehan lekuetan, hemen desindustrializatze bat ematen da, eta horren aurka Kristonaren mugimendua, Bakarri Euskalduna, ez gaztetxe mugimendua ere ematen da. Azkenean hori dana lotuta dago, eta musikan bere karo, bere zoritua. Azkenean musika punkaren bitartez esatzen da garaiko egoera hori, azkenean ematen zaio gora gailu bat egoera hori, eta hori lotuta dago mugimendu guztiak ez bezala, gaztetxeen sorrera, gaztetxe lotutako mugimendu guztiak, aldineak, azkenean mugimendu oso bat isla izango zen, musikalde. Horren parte daukazua, eta horrein ritmoa, beraz, zein da egungo egoera hizkuntzaren erabilia, kultura joz hizkuntzan, txolaritza, edukantagintzan, literaturan, jantzan. Bueno, kajarrako bat. Hortik etortzen gara, pixka bat jarraiketa ematearen horri duteren estimagatu dut dute aldetik jasandako txikizio kultural hori eta bestetik horrek izandako erantzuna ez da. Bai
horrela uste dela gauzari garrantzitsuenetako bat Euskal Herrian. Eskola eredu propio bat nola sortu zen, gero ondo enkargatu zirela hori nola txikitu ez da, Fernando Buesak, EAJ-arekin bipartidismo hortan PSek hezkuntza eta kultura zailduntza zutenean nola txikitu zuten ikastole sarea, horrek herri guztietan sortu zuen trauma eta liskarra, herriren arteko diskusioak sare publikoan sartu, hilo bat galitu duen, gaztetxeak eta espazio liberatu horien guztiak, diktaduraren ondoren, ikusten askatasun leherketa ematen dela, oraindik arautu gabeko gizarte batean gabiltza, oraindik de repente lertzen dira gauza pilo bat, kalea hartzen dugu, kalea okupatzen ditugu espazioak, sortzen ditugu espazio alternatiboak, da garai bat pixka bat zuk egin dezakezu, ez da, lehemarekin, duk ez dakit solfeo, baina gitarra bat hartzen dut eta talde bat sortzen dut, eta posible nahi dudan egitea, etxe bat okupatzen dugu, lokal bat, ez dago ordutegirik, ez dago norma urbanistiko hori, ezer, astearte batean edo zeinak iran gaupasa egitzen ezaten, tabernak egitea zeren, izango zeinak arte, estendienetan, asteazkenetan, jendea kalea zen diren, berdin zuen larun bat izan, asteazkenetan izan, dena horrela zen, sartzen da droga, modulazioak batean, informatu gabeko eta prestatu gabeko gazteri bat harrapatzen du, ezagin da nola gestionatu hori guztiak, pixka bat, basatia, alabezi izugarria, laugarren horretan, borroka industrializazioa, industriapilo bat galtzen da, EAJ azten da bere gizarte eredua eraikitzen, pixka bat, herri industria bat izatetik, zerbitzu herri bat izatera, sortzaile baino, konsumoa gehiago bideratua, Burdeos eta Karnauli arteko eje hortan, restopa hundila bezala, Euskal Herria, eliteko kultura bat, bultzatzen, eta uste horrela ikitzen den gizarte eredua, kultura, Bilbo bera da orain adibide bat, ikusten da Bilbo funtzionatu duela, ikurregen horretan, funtzionatu du, diseinatuta zegoen hortarako, ez da? Beti esanetan gure genio efektu horrekin, eta, bueno, gure biltzak ikusitik ez zuen kultur azpiegitura erraldoi bat, bakaka ibizta bezala aterretatzen duen gaben, horren inguruan sortzen den marketing erraldoi bat, eta hiri bat transformatzen duzu, eta kostalde guztia puerto deportibo betetzen da, beraz mediterraneo turismo eredu bat hartzen da, hotela, hondartza eta puerto deportiboa, sukaldaritza bihurtzen da edo identidade zeiru haukiela, gauza bat azalekoa dena eta ordurarte garrantzirik izan dituena, baina simpatikoa eta ez dena arriskutsua, sukaldaritza, eta horretak gelditzen dela. Orduan, nik uste dut orain jarraitzen dugula, orain arte perpetuoki agindu duen partido bakar nola dute, gizarte eredua eraiki du. Uste dut, bueno, hegoaldean, diktadura ondorengo gutxieneko erakundeak osatu direla, beti ere ikuspegi regionalista batean, autonomia estatuko horrekin, lurralde hauetan, eta telebista publiko bat sortu zen, oso
osasun sistema bat, hezkuntza sare publiko bat, alde batetik ikastola batzuk mantentzen dira, bestetik eskola sare publikoa, DBA3 eredu, nik uste dut gutxieneko hori sortzen dela, baina ez dagoela diseinatua ezer lehen esan dudan bezala erabateko suntsipena jasan duen kultura, identitate eta hizkuntza baten barrera irentzarako. Ez dira hortarako asmatzen diren baliabideak, gobernu autonomo bat, eta sortzen diren gutxieneko egitura horiek. Pasa dira 40 urte, autogobernu mugatu batean, hemen hegoaldean, hitz egin beharko genuke kasu desberdinetaz, hitz egin beharko genuke EAE, Nafarroa eta iparraldeko lurraldeetaz, hemengoaz hitz egin da, hegoaldekoaz eta EAEkoaz, Nafarrokoa oraindik beti okerrago dela kontutan hartuaz. Gaur egun daude gutxieneko horiekin eta gainera garatu direnak, zezango duke, lehen izan dudan bezala, 115 batean, 120 batean, gehiagora iritsi ez direnak. Beti esaten duguna, jutezera hospitalera eta normalena da medikuak eskakitea euskeraz. Hitz egiten duzu ertzain batekin, normalena da ertzainak eskakitea euskeraz. Jutezera korreozera, normalena da eskakitea euskeraz. Horrela gaude. Telebista publiko bat sortu zen, eta, dauka ikuslekuota bat eguneko bat egitzen zuela, normalean, ETV batek. Bigarren kanal bat sortu zen osagarri bezala presentatu zuela, gobernuak bere garaian osagarri bezala zuela, eta printzipala lehenengo kanala izango zuela, bukatu duela bat alderantziz izaten, daukagu irrati publiko bat, euskaraz egiten duena, daukagu egunkari bat astelehenetan ateratzen ez dena, dauzkagu astekari bat egonik, eta hilabetekariak ere, bizpailu edo. Haude minimoetan, eta minimo horiekin ez daukagu nahiko baliabide, gure existentzia, gure bizi iraupena bermatzeko. Hori da egin daukaran impresioa. Eta azken 30 urtetan, ez ditugu sortu tresna, ez gara gutxieneko gai bizten, euskal kultura bere osasun nahiko bat izan dezan, ez euskal sortzaileak ere hortik duintasunez bizita ditezen. Eta ere okerrago esango duke, atzerantza egin dugula desente, zenbat eta mundu globalagoan bizi, orduan eta txikiagoan dutzen ari dela, ez daukagu nahikoa eskaparake, ez dauzkagu instituzio batzuk bermatzen ditutena, bizitza minimo hori, eta beraz gero da erreferentzialtasun gutxiago ratzekoaz. Ez dago musika programa bat, gure kanal batak horretan, dago Euskadi Gaztea, baina Euskal Kantua jakin nahi nuke zekuko jartzen duen, izan duan bezala, egunkari bakar bat, ez denak teratzen egun batean, hori uste dela gaurko egoera, ez da. Bizkak involuzio bat bizi dugula, eta Euskal Kultura, orain dela 40 urte bezala, zirkuitu alternatiboetan bizi da, batez ere, eta gizartearen muskulo horri ezkerrek zila ez da. Garai jati datorren muskulo sozial horri ezkerrek. Ez dela gai izan, Europako edozein estaturekin homologatzen gaituen instituzio egitura eta tresnak sortzeko oso urrutik gauden. Gure lurrean referentzialak izan.
nik uste dut, galdera zanpa dela. Eta beti segurentu non erantzuten duen, eragilearen hausia, botilla herri-betea, eduki ikusten duzunaren araberako etxaten dira. Objetiboki, noski, 50 urte baino, bukari bat ikusteaz dago, objetiboki datua, lehen zegoen hori dago. Eragilean ezaguntza, handia da, igual, bai. Udalari euskaldunetan gutxiagoa da. Kanpatxo bat ere egiten da, zegoetan hori erantzuten dion alderari, alderakuz, garai da. Nire garantzitua egiten zait, nire asmaratu duen bati duela hogeita urte hartutako erabaki politiko ezberdinak egungo goerara ekarri dituzten. Eta erabaki politiko horietan lehen etxi dira bestelako esparru bat, eta esparru sozioekonomiko eta jendarte kapital partiarteal bat bultzatzeari, identitatea zituzten, identitatea kultura hartzean dituzten bestelako aferak albo batera utzi dituzte eta dira konstientek dute. Eta alderatu bezake, jendarte eredu hori defendatzen duen beste autonomia batekin, Kataluniarekin, urte, gainera garen ezberdietan, hilabete batzuk gore, hilabete batzuk bera, euskararen lege bat ez da dagoenean hemen, Katalunian ez da dira. Katalunian erabaki politiko bat hartzen da, Katalunian esan bat duela, lege hori garatuta, hizkuntza legea egiten dute, eta edo bakarra bat duela, aipatzen da, telebistaren adibidea esela zer, kanal bakarra bat duela, eta Katalunian esan bat duela. Antza, honak hartu duzunean, estatu berdinean, estatu duaren estadietan, garaiko erabaki politikoa da, lurrekatik, bakarru, nola egin dik euskara dutzezko karte bat, diduk ere euskara errakiranean, eta gaina bezokeritan nik ulertuko euskara karte bat ikusiko dut, bada espada, jendak ulertzeko, eta edadazko karte bat egon behar du. Euskararen legeari, besik ematen zaio, eta ordenantza bat egiten da, baina eragun dio hori garatuko dut langintzarik ez da egiten. Edo teorian, eskola belaunaldi berriak euskaldun bat dituenean mugiltze sistema bat egingo dela esaten da, nire partutako hiru eredutan, logikoa da, 10 urte dituen hor batek edo 10 urte dituen pertsona batek, bere burua horretik guztiz errandurua duenean, hurrengo gunean ezingo du euskaraz ikasi eta pertsona horiez prozesu batean irakatzerako zaio. Eta egiten da, eredu desberdinen proposamen bat, esaten duena, 15 urtera mugiltze sistema horrek bukaera bat izan bat duela eta etorkizunan eredu bakarra. Egon bat duela, hor laguna, eredu jarraitzen dutenak eta horreak edo jarraitzen dutenen. Bereziki hau azpimarratu nahi dut, erabaki politiko horiek guzti hori albideratu dituztela eta egungo goera honetara ekarri dituzten. Bestelako lehentasun batzuk lehenetxe dira eta gainera gaur egun trapa bat egiten da. Eta trapa bat egiten da gaur egun bereziki sektore espainolistatik gaur egun gainean jarri dutena askatasunean egin behar dela hizkuntza hautua, Patxi Lópezen gobernuak hori bultzatu izan zuen, baina eskerraldunek hartu dute bandera hori eta elebidunak garenean bi hizkuntzak ezagutu ditugunean, erabileran eta ez errat bakarrik. Askatasuna bi hizkuntzak jakiten dituztenak geratu ditzakete eta ez bakarrik. Eta gainera ez jarraitzen du erasoak lorralki dioen erlozioaren prozesu hori beste da batera. Orduan, erabilearen hauzia botia errebetea gutxik noski eta gainera euskal hiztun hori jartzen digute sama gainean gu edugunak izako baginak bezala eta nire ikortzen dut eta gaurera behirakoan gogoera zintzen dugunean balektzen dugu baina egia da, guztiok izan ezakegu gure aletxoa, baina hemen erabaki politiko konstientio horiek egungo goberara ekarri dituzten. Ni argi dut, duela 30 urteko erabaki horiek bestela batekoak izango dira, ez ginak dira egungo goberara, eta gaina egungo goberari jonek epatutiko elementua gehitzen zaio. Eta da, jendarte globalizatuan, eta gainera askotu zagutzen duzutenean hori hizkuntza, garaian lotze, Bologna prozesuak, unibertsitatean ematen ari diren
erabaki horiek hizkuntza bereituen sartzea ekartzen du. Euskara bera gogoera minorizatu batean dagoenean. Niretzat larria ere bat da. Eta ez bakarrik eragilean ikuspegitik. Baizik eta nik bai dut gurasoak, lagun guraso batzuk orain, esaten dira dena. Nik jota ereduan, dut bizimena da bat, eredua, orain berri bat da, ingelera ere sartu dena, oso dagoelako, ingelera bera ere jakiteko. Karo, hauen banaketa egiten da, berrogeita bost, horlako zerbait nahi izunti dagokenan dela eta horlako esperimentua garatzen ari dela eskola pribatu batzuetan. Eta etorkizuna, dut bilotik ere, dugu egoera, genean, erabilera, noski, honen positibitik bezalako kanpaina lantzen dituzte, eta eske, euskal izundu daukagu. Kanpaina bat egin ezakezu, erabakia politikoa da. Erabakia politikoak hartzen duzunean, bidori lagundu ezakezu. Horregatik, eta bukatzeko zatitxo hondekin, ni bat dator eta lehen azpimarratu dut. Egungo guztiak eraikimenak, mugimenduak eta herritarrok egin dugu lan hori esker. Ni oso kontziente naiz, duela hogeita bat urte, zegoen babes atxikimendua euskal hiztuna izan edo ez izan. Gaiarekiko eta politikoki ere handiagoaz dela, hor egun dagoena, nio euskal kidea naiz, eta nora ez abatean ikustu euskal eta goera, buelta emateko, eta garaian, Gariak sortu diren gauza guztiak, ikaskolak sortu ziren, lortu zen publikotasunera estelako eztabaidak, eta mugimenduak lortu zuen. Tresnak bat direla, egunkari bat sortzen da, egunkari bat, teorian egunkari, zen egin bere garaian, jaio zen euskaldungoa izateko bokazioarekin, baina, guteko lagoita bosta dela zen, eta gutekoa euskera zen, jaretzen zuen edan. Euskera gutezko bilekaera hori ez zuen eman, herria jaio zen. Nazio mailako egitura eta ezaude honetan, baina espalditik eta nik esako dutera sartuko ezaten, egia dut dago egin. Eta momentu batean gaude, herri mugimendu alderak ere ez dakila zer norabide, seguritza eman hori, eta logikoki, lehen hartutako politikoki hartu diren abakideek, egoera irautzeko balio Nioa saiatuko ez goita bat jarri zuen egoera betzori, eta nik ikusten duan ere inguruan, musikaletik, eta behar ez esan barituak, baina hortan bertzen dugu gehiago. Nila ikusten ditut talde pila sortzen ari direla eta haukatenak kontzientzia hori euskera eta euskal kulturaren babesaren alde egiteko. Eta uste ditut baita ere, adibidez, ustoren pionarrio komentatzen dugu, orain azken nada euskaraz izan den, lema izan da mugan bizi-bizi, eta aipatu nahiko nuke, araberriosa mugatan, bai atera direla talde batzuk, beraien apostu izan dela euskararen aldekoa, beraien gurasoetan euskara jateko ez zuteran eta ikastoren bitartez bai ikasen euskaraz, eta gaur egunek euskaraz egiteko kontua eta hori sortzaile aldetik. Nik laborantza ginen, eta notatzen da, azena batean, azizena guraso batzuk ondoren ikastoa zen. Momentu horretan, laguntzak dira, eta azizenen bost guraso, sortzen amari ikarte zonden, eta egatik izan zen, aziziko irakasoa, sortzeko eta gain momentua ikasteko batean. Eta hori, notatzen da, kontzientzia dagoa dagoela, mugan gaurrenako eta erresak gaurrenako espatean, baina nire ikusten da azkenan honetan izan presentzia. Osea, bilakaera gona da, gure laguntan hasi minutetik, honera, baina izan presentzia gona. Eta horta ere, adibidez, korrika gaude, pasatzen da, gora egin duen bizien, zalabat. Eta hori, bai dena sortu zara, bertako korrika bat sortzeko, hori mugitzeko, zen beharra dago, beste tokietatik ere indarra gabitzen. Hale ikusteko gure egoera zentu. No, jakitea zen, azkenean ez dugu bizi gertatu egoera eta hori dituaren referentzietatik hitz egiten dut.
Gero hori egia da ere, nik aipatzen zuen bezala, sortzaileak nire iritzi zintzen ez gaudela behar bezain babestuak. Euskal Herrian sortzaile izatea ez da batere erresa, eta azkenean gaude pixkat prekarietate batera kondenatuta. Azkenean oso gutxi bihurtzen dute beraien kultur esparru hori bide bihurtzea. Eta horrek ikusten dut gabezia handi bat, igual ez daukagu hartu dugu bat kontzientzia bat, kultura herrikoiarekin lotutakoa, askotan kontzertuak edoak izatea eta bat, eta horrek igual egin digu baloratzea beste horren atzan dagoela guztia eta sorkuntza horrek tokan berezko balioa ez. Egia da, zaila dela, euskararekin, bakarrik euskararekin aurrera atzera. Ikusten da talde asko, berzenean elegin dutela, zentzuaka soziala, kantarriak azterera, eta beste kantarriak, eta hola Euskal Herriko eta zentzu horretan, azkenean okatzea euskera, batzaileen hizkuntza bezala, tipikoa da, eta jendeak azkenean prejuizio asko ditu beste batekin euskara komunikatzeko, zakizulako inoiz ez, egin euskara zero ez, azkenean herri batzutan, asko gehiago mundu da, eta zentzu horretan, egindako lana ikastolen batetik, aztera zetekin gurasoen batetik ere, guren seme alabak euskaraz ikasteko, kristona izan gara, eta gaur egun badietz lasarte, dela egin Extremadurako milaziotia dakan, Castellaneko milaziotia dakan, eta gaur egun urterarteko gazteek, Nikolaro goitamaosen euskaraz dakite, ondo da oso. Hori azkenean, prejuzio horiek azkenean ez da bat ditugu, gure leheneko aldia baita eratzea distantzia bezala, lehen aldia euskara zelatea, eta hola zogatzea bai dakien, eta besteak eskatzen bai zogatzea horrez, azkenean ematen da pixka bat, zeuzakia elektikoa ez. Honek segurunik izu jakingo, zilte dizingo, azkenean euskara hori ezkutatzen da, pixka gara gehiago, eta azkenean marginak hori den da, minorizazio hori urpila ematen diogu, azken finean erabat funtzioetan, historian agendelako base dikan, eta, bestaldetik hori, instituzioek ere, show business bat ditut euskera, azkenean kulturalki sartzen duelako, gora gutarrako zelako programak egiten ditu, azkenean gariki showak egitearen fenomen horrekin lotu behar du, azkenean sartzeko zenari, eta bat izango da, eta marka bezalako munkari bat egitea euskera. Euskera dago pixkat, batetik, kulturetei begira egina, eta zaitez, dago, como que se piensa que es así, ¿no? Eta estetiko. Euskera saltzeko eta hori instituzio publiko eta bila ditu, pena batean zenean. Zerarako kapaz, gure realitate propietatea namateko. Horrekin lotuta baita ere, daukago eragin publikoa gaztea, ze honeko izango da euskal taldeetakoa, eta zergatik da horrela. Azkenean masa bat iritsi nahi delako eta audientzia altuak lortu nahi delako, zirauteko irrati bezala. Orduan zergatzen da, hemen errealitatea dela, igual pertsona asko gehiago dutela entzun begizketa euskal talde bat baino, eta igual horretago arazoa. Eta azkenean da, denbora guztian prozesu berbera errepikatzen da, ez? Gazteak ez dugu jarriko euskal herriko 80ean euskal musika, eta ez dugu entzuko azkenean denbora guztian horrelakoa, ez? Eta azkenean
eman behar da aldaketa edo gure hartu dugu apostu bat, eta musika erate asko potenteagoa, nire ustez dut ikasi bat horitzak ere zazteak. Baina ere ikusi da formula asko segatu dira, zutenak funtzionatu eta hori ezkenean guk ere kontzientziatu behar dugula. Masa horretara iristeko hori egin behar bada, igual zerrek aldatu behar da. Mintza baso. Gusto dut, operatzen dut etorkizunari itxarotzen zu. Eta, nire nafaja, Lizarrakoa dagoaren ministroan, beraz, nik nasu dut euskaraz, baina Lizarraldeko parte gehiena da ordogunekoa. Beraz, egoten duten diasko Gianakoa eta Bangotakoa gero Napoleoak ekatzera. Eta, nik uste dut Nafarroako gobernua, UPN egon arren, eremu erdalgunean euskara gora joan dela, eta jende gehiago dela euskaraz. Orduan, nik horregatik beratzen dut etorkizunari itxaropen dut uste. Beltza da, baina ez dut etorkizunari dut. Ze adibidez bezala, azken urteetan, nik baina baritu dut guraso gazte beren aurrei euskara hitz egiten dietela ez, nire gurasoetan. Nire amarkadako guraso gehienek ez dut euskara. Baina gazteagoak direnak bai eta nire baritzen dut pixkanaka aldaketa hori ez eta adibidez orain dela gutxien zen errekin bat 24 ordu euskaraz ezarran eta, bete zen ez ziren egon 24 ordu osoa ekimena eta jendeago zen 24 ordu euskaraz ezarritzen orduan hor egiaztatu zen eta konprobatu zen egon algarela beste 24 ordu egun euskaraz ezarritzen. Azken urteetan, nik ikusi dut benetan jendeak hartzen edula kontzientzia euskararekiko eta nik uste dut itxaropena daukan etorkizuna asko Bueno, nik artista nahi ez zuten den arira, ez? Askotan arrile kanpoa botatzen egitzea dela, baina nik ikusi zen dut nire herrien gaztetxien eta herri mugimenduetan ibiltzean jendiek beak nola indigun zilegi ez palitz bezala hortik bizitzi ez. Nola adibidez bertso bazkai bat kobrau eta ide kapitalista arpeira hotzeitie. Hori pasa egiten zen nire herrikien. Eta pixket hortik ez, gero jo nahituta ite neharretazte do puntu esageratzea, baina bere txarrak esate gure dekadentziren honenien gaudela, eta pixket bestiek arreilek kanpa botatzen gabitzela, ni nire buru ezkerra gatzaleo kontsideratzen, eta ikustet askotan nola gure zutabetzat hartzeitugun, aipatzeien sozialismoa, feminismoa eta... sozialismoa, feminismoa... Bueno, ebaldu, adibidez bestan aipatzen euskalduntasuna. Gauz bat, egin da hola ematean gauz bat bezala, ez? Eta atzo adibidez gazteitzen eguen eta pankarta bat egiten naizien Euskal Herrian euskarazeko handi bat. Eta danak elkarren artien espainolez aitu nituen da. Holako kontra esantxuek ez, askotan kanpa botatzen egitzea la arreile eta geure barruena. Gautxo ditzara martxea sortu zezela. Donosti manifestazio euskarazkoa. Euskara marka egian erasotik euskarazkoa. Bosnia pertsona elkarko linean, gutxi egizte, lago manifestazioak bekeria eta iteian egite gutxi elkartzea nengo lutxaria eta eta ala ere nire aski gutxi du. Ez da euskarazko egin manifestazio gertatzen zela eta ez da gure esan guk euskarazten edo, nire euskarazten gaztelera zaino, nola ebala gutxi ez dugu euskara eta gaztelera gaztelera. Bina hori manifestazio gertatzen eta oso jende gutxi berkarosa. Esan zuten 5.000, baina ez dut uste 2.000 gerterik ere ez da. 2.000.
oso gutxi. Eta, nik uste dut, bai herrigatik, bakako izarraldeatik eta zuk Arabako herrizatik egin dituzuen ekarpen hori importantea dira, ez eremu ez euskaldunetan egiten du aurrera, horrein lagora, eremu euskaldunetan bera egin da. Euskalduna zian herrian, segurazki azpeitik gutxi joitziten da euskara zuan, duendala hiluro dute bai. Ontsi hori, lehenko datu batzuk aspekta espetik. Zubaiak ere bai, edo euskaldun, eta lehen zero zegoenutan, Gasteizen ere, ontana irabaztea izan da, orduan garaipen horiek egon dira. Eta garaipena izan dira, ikastola garaipena izan da, telebista kutre hori sortzearen bere momentuan garaipena izango zen, edo berria sortzearen garaipena izango zen. Korrika hasieran Eusko Jaurlaritzari boikoteatu egiten zen. Boikoteatu, baina zapaldu, debekatu, trafikoan eta lan ezentasunak, ezin izan dutenean bere zapuztu, orain gaur gure penetik zuzenean emizioa egiko duten nola ateratzen dut. Berria ere, izan zen, nola autoratu, subentzio horik emanez, nola zapaldu, saiatu ziren periodiko alternatibo ofizial bat sortzen, ateratzen zuen ale batzuk, ezin izan zuten egunkaria txikitu, eta gero egunkaria itxizutenean, manifestazioa etortzen bukatu zuten zelburu. Herri hote garaipen asko egin ditu. Baina ez gara izan behar gero, Horberto Retz, poeta eta idazteak eta alemanak esatezun, ez gara egon behar galtzailearen goxotasun hortan, ez da, egun arrazoia daukagu, baina gaiztuek alditzen dute eta orduan ez dugu lortu. Arrazoia daukagu, baina gure erruzati hau dira daukagu. Ez badegu lortu gure gizarte eredua sortzea, ez badegu lortu instituzioak bestera batekoak izan daitezen, ez badegu lortu euskera bestegoera batekoak gure errua da, ez agintzen dute laizko dut, eta gu arrazoi daukagu, baina jo egiten behituzte, zapaldu egiten behituzte, zure kulpa da, eta ere, zure ez duzula lortzen zurea nagusitzea. Hori horrela da, ez da? Orduan ez dugu perspektiba hori galdu behar. Orduan, etorkizunera begira, zitzaiko dugu, ez da? Etorkizunera begira, nik uste ja bukatu dela hemen gara historikoa, eta da, gutxieneko minimo hauenara iritsi arteko garaia, eta gero Euskal Herri underground hori, Euskal Herri submergitu hori, alternatibo eremu hortan bizi irauten duen hori biztara ateratzeko garaia iritsi dela, eta iritsi dela garaia jende guztia, euskeraz, bizitzeko berme guztiak izan behar ditu. 10 urte nahikoa ziren, Jaurlaritzan lortu ondoren, 20 urte asko zen, 30 asko zen, orain arte ez bada egin, horrek esan nahi du ez dela egin. Orduan, zer esanik ez, iparraldean, euskera dago agonia azkenekotan, esan behiteken, bildurri gabe azkenekotan dagoela euskera, testimoniala izateko zorian, ezagertzeko zorian, noiz orain dela egun dute, Frantzian 4-3 etzekiten, frantsesez etzekiten, 4-3 orain dela egun dute. Denek etzekiten zuten ere inguruneko hizkuntza. Occitanoa, euskaldunen euskera, retoia, eta gaur egun alderantz izaten. Horregatik uste dut bukatu dela hemen agonia hiltzera garamatzan transizio historiko hau, eta pasabarri gara euskararen bigarren irautza hori. Lehenengo
lehenengo pauso handia izango zen gutxieneko hori sortzea, baina horren ja, bigarren irautza da behar dela, nun pedagogikoki legeak ezagin behar diren, eta palanka bat egin behar dugun estrukturalki gauzak aldatu daitezen. Ez ja, banan-banankako kontzientzia da baina, deno dakigu euskera maite dugula, euskera gure hizkuntza dela, kilometroak, humildardia, euskaraz, 30 urte horan matzagu, gure automasturbazio festa erraldo guzti horietara, eta hori dara ikasi dugu, baina hemen kontua da, zu Barakaldon ikasten dezula D ereduan eskolan, eta gero pasamotu batera geratzen zela. Kontua da, gastatzen direla milioiak eta milioika euro euskal hezkuntza sare batean, eta hortik produzitzen ditugun euskaldunak, aparte euskara gaitasun eskasekoak ateratzen direla, hizkuntza bakarreko oinarritzen da eskolan ikasten duten ekosistema horretan, ateratzen dira eskolatik eta minderi batera ateratzen dira. Bideo-jokotako muñekitua bezala, ateratzen dira etxe batetik eta duten dira fila, denak erortzen. Dena basamotu bat, ez da? Gaur egun dume batek, ez Gasteizen, ez Bilbon, ez Nafarroan, ez Bizkaian, ez Iparraldean, ez dauka bermatuta bere hizkuntzan bizia izan. Ez dago mundu referentzia bat, ez dago uniberso bat. Sortu ditugu euskaldun fabrikak, baina gero fabrikatzen dugu jende hori nun bere hizkuntzan bizi, nun bere hizkuntzan bere aisialdia pasa, nun bere burua bizitzan garatu, ez dugu sortu. Alegia, esan duzuten ikastola sortu behar dituenean, uste denuen euskal literatura igoko zala, salduko genuen, ja hori esan duzuten editore, behin antolatzen edo inguru bat. Ez dugu gehiago sartzen. Eta garai batean, hortatu 50 disko sartzen zitut, eta gaur egun, gehien sartzen duena, Gerritxeta Morrot, 15.000 disko ez dira pisatzen. Eta horrela, ez da, orduan, jarri behar nire ustez, jarri behar dira kupo bat, irratitan, zuk irratin lizentzia bat eba dezuki, hemen emititzeko, hainbesteko kupoa euskeraz emititu beharko duzu. Cadena Ser, Cadena Cope, Cuarenta Principales, Cadena 100, bestela ez dut lizentzia. Katalunia bezala. Ez bakarrik lokutorik euskeraz egin behar izango dutela alako neurriak bizitza. Jarri beharko duzu musikar ere, legez kupo bat euskeraz izan beharko da. Nintendo, PlayStation, Xbox, ez euskeraz. Horako dira, joku guztiak. DVD guztiak, zinema, ez dena normala da. 10 urteko ume bat, zinera juntan izatea Zumaian, pelikula denak espainolez ikustera. Berak ez duenean, espainolez hitz bat itzen duten urte osoan. Eta hori, normaltzat hartuta dugu. Zinea espainolez ikustea zure herria. Italian bizizera, eta zinea ikusi behar duzu alemanez. Italiako herri guztietan, zer hori? Hori dut uste, esparru guztietan, eman dela pausoa kompleju gabe, modu pedagogiko batean, eta lehenengo gauza da, osatzen gari zera eta horren bildurrez, ez da eman inolako pausorik, eta dena atzera pausoa izan da. Baina pedagogikoki, eta demorate batean, guk edo izan barkera eta pasak disinatzeko estrategia bat, nun homologatuko behar edozein nazio edo estatuekin. Eta bigarren irautza hori hasteko momentua ja dela zen. Eta hori gabe eta konfliktu gabe. Eta uste izatea regaluta dagoela hori garzitiratzeko. Jo, musikin harira beste datu bat esateatik adibidez, ni oindala pare bat astea ditu nun da flipa egin nun, esateko. La Oreja de Van Gogh batek, disko batekin saldu dula euskal kantagintzako, euskara zitea musikiek, bere historio osun baino zede.
Eta horri ikustela, ez? Ni Barakaldo egon nintzen, orain dela hilabete bat eskola barrian hiru hitzak ematen, hiru belana, ereduko unei, 80 edo izango ziren guztiak kalerutik. Duzu ze euskal musika talde ezagutzen duzu? Uste batek esan zula, la charanda de no sé qué, si cantar una canción, no sé. Yo que zekien, esaren, talde batek izan. Nik Barakaldoko nuen eta uste dut benintzen instituto horretara. Du? Barakaldo nuen instituto batera. Bai, Ez uste dut izan zera nidea. bai. Eta, ni Barakaldon ikusten dut hobetu dela modu agian ez dituzutena, baina adibidez, orain badaude eskola gehiago B-eredua soilik dituztenak, B-koak zirela, baina esatatu egin dela hori, eta B-eredua da. Baina ni ikasdut instituto horretan eta askotan irakasleekin egiten dut. Salesiak oso gozan. Ez, Deuko. Eta askotan irakasleekin egiten dut. Eta D-eredua da. Baina eske egiten zitzaidan errezagoa erderaz egite askotan, euskaraz egiten. Gero ja, batxillergoan da, euskaraz egingo dut. Baina, nire badut egiten gairurekin egiten baratera, baina zertera pentsatzen duzu, eta berdin dio, pasako zertea euskaraz egiten zuela, gero kalera zoaz, eta euskaraz zertarako. Zer Barakaldon ez zertarako baino, eta azkenean, esaten duzu bale, euskara klaseko gauza bat, baina esatik zenean, jazta, eta askotan ere, ez horiek eskola, esan duena bera, euskararen pankarta bat egiten edo orain korrika batzuen guztu gauza korrika, zeke, jode gutxienez, zaudenean, hori buruz hitz egiten, egiz euskeraz. Baina askotan ere, eta ni errudut naiz, posturio pizka bat.